Egun hon dizuela pilotazaleok, Leitzako Amazabal pilotalekutik, gaurkoan hemen jokatuko dute. Ados pilotaren binakako txapelketa nagusiaren 12. jardunaldiko bi partidak barne hartuko dituen jaialdia, lehendabizikoan parte hartu behar duten lau pilotariak kantxan ditugu beroketa ariketak egiten. Partidari hasiera ahalik eta lasterren emateko, lehendabiziko honetan Ainhoa Ruiz da Infantek eta Leire Galeanok jokatuko dute Gorriz eta haien aurka Urdinez, Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala izango ditugu. Horixe izango da gaurko lehen partidan izango dugun laukotea, eta bigarren partidan berriz Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz Larramendi hariko dira Gorriz. Urdinez jardungo duten Jera Iturriagaren eta Oiana Orbegozoren aurka. Hauxe esan bezala gaurko lehen partida, baina beste ezeri bide eman aurretik, atzo Iruritan izan genuen partidaren ostean sailkapena nola geratu zen gogorarazi behar dugu. Sailkapen buru dira Lautik Irurekin Iturriaga eta Orbegozo eta 17 puntuko aberaxa dutela. 5 partida jokatu eta 3 irabazita 11 puntuko aberaxarekin dira bigarren postuan Barrokal eta Agirre. Hirugarren Irutik Birekin eta 19 puntu positiborekin aberaxean Eneritz Arrieta eta Maite Mujika. Laugarren Lautik Birekin eta 17ko aberaxarekin Ainhoa Ruiz da Infante eta Leire Galeano. Gaur dute 5garrena Ainhoak eta Leirek, eta honen beste 3garren puntua lortzeko modua ere bai. 5garren postuan Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz Larramendi, Irutik Birekin eta puntu bateko aberaxarekin. Gaur dute Andreak eta Olatzek ere Lautik 3garrena lortzeko aukera. 6garren berriz Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala, Lautik Birekin eta -2ko aberaxarekin. Gaur 5garren partida Goiurik eta Iratik, eta hortaz 3garren puntua lortzeko aukera gaurkoa irabazizkero. Eta 7garren postuan 5 partida jokatu eta bat ere irabazi gabe Etxe Kolonia eta Mendiburu, hauek -63 puntuko aberaxarekin dira sailkapenean. Eta zenbakiak zertan diren errepasatuta, berriz ere gogoratu egingo dugu gaurko lehendabiziko partidaren kombinazioa. Gorriz hariko dira Ainhoa Ruiz da Infante eta Leire Galeano. Urdinez berriz haien aurka Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak jardungo dute. Binakako txapelketa nagusiaren 12. jardunaldiko lehen partida izango da gaurkoa. Ostean jardunaldi beraren bigarren partida izango dugu ikusgai hementxe bertan Leitzako Amazabal pilotaleku honetan bertan. Sailkapenak errepasatuta, oraingoan lehen partida honetan jokatu behar duten lau protagonisten datuak errepasatu behar ditugu. Gorriz hariko direnen artean Ainhoa Ruiz da Infanteko 22 urte ditu eta Otxandiarra da, Bizkaitarra. 16 urte dituen Leire Galeano Antzuolarrarekin jardungo du bikote osatzen. Galeano 16 urte ditu, eta aurkariei dagokienean berriz Goiuri Zabaleta 14 urte dituela esan beharra dago, eta bertakoa da, Leitzako alaba da. Eta Goiuriren laguna ez da hemendik oso apartekoa, Tolosaldeko Alizartzarra. Irati Zabala 22 urteko adina duena. Atzo Iruritan galtzetik datoz Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala, Naro Agirreren eta Maili Barrokalen aurka ez zuten garaipenik lortzerik izan. Bai. Hemen ari zaigu Carlos Uriz, Nafarroako Pilota Federazioko epaileak, gaurko jaialdia zuzentzeko ardura izango duen gizona. Galdezka jaialdiari hasiera emateko moduan ote dauden, baina bai guk partida honi partida honen kontaketari hasiera eman aurretik egin beharrak sailkapenak errepasatu eta egin beharrak alegia sailkapenak errepasatzea eta pilotarien datuak eta partida aurretik aipatu beharreko zenbakiak errepasatuta ditugula. Partidari hasiera emateko moduan dira lau protagonistak, epaileak horretarako oniritzia eman bezain azkar. Oraindik kirol jartxeak ez dituzte erantzi, hemen hotz egiten du, 10 gradu inguru kanpoan, eta barruan ere ez kanpoan baino gradu gehiago, eta hori dela eta azken unen arte kirol jartxeak erantzi gabe, lau pilotariak hotzetik babes daitezen eta inolako hotzeriarik harrapa ez dezaten.
laster emango zaio hasiera gaurko lehendabiziko partida honi, esan bezala gorri zariko dira Ainhoa Ruiz Infante eta Leire Galeano, Urdinez aurkari, Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala izango dituzte. Une batetik bestera egingo dute Nafarroako Pilota Federazioko Carlos Uriz epailearekin batera jendaurreko aurkezpena eta bertara etorri den pilotazalea agurtu eta gero Leon Castillo jaurtiko du epaileak eta handik aurrera partidan gertatuko dena kontatzeko moduan izango gara. Geu komentario postu honetatik eta zuek etxetik partidan zer gertatu behar duen ikusteko moduan izango zarete. Gauzak ondo bertransmisioan inolako arazorik ez bada behintzat. Badoa, zapurka-purka, lau pilotariak kantxaren erdialde ingurura, erdian epailea dutela jendaurreko aurkezpena egitera, jaso dituzte besoak lau pilotariek, epaileak ere agurtu dituzaleak berriz ere besoak ora lau pilotariek eta epaileak, diosala egin die, epaileak lau pilotariei eta hortxe doa txapa Leon Castilloa gora, eta kolore gorria agertu duenez, txapak gaurko jaialdiari hasiera emateko ardura, eta beraz, lehendabiziko pilotak da balekoa jotzeko aukera izango duen pilotaria, Ainhoa Ruiz Infante Bizkaitarra Otxandiarra izango da. Hortxari dira, Leire Galeano eta biak, pilota apartatu guran epaileak duen saskiaren ondo-ondoan. Zalantza egiten ari dira, Ainhoa eta Leire, zein pilota atera erabakitzeko, baina hartu du esku artean Ruiz Infantek jaialdiari hasiera emango dion materiala pilota eta aurkariei pasa diete, haiek pilotaren ezaguera minimo bat, gutxieneko bat izan dezaten, eta hemendik aitzin, Ainhoa Ruiz Infantarengan izango da ardura osoa, markagailuaren arduraduna oraindik ez da ura kudeatzeko moduan jarri. Ez dakit Jose Aldaregia edo zein jarriko den markagailuaren zaindari, Jose Aldaregia gartuko duantza. Markagailua kudeatzearen ardura horren zain ziren, epaileak partida has daitekeela adierazi du. Eta etorri da, lehendabiziko sakea ateratzera, Ainhoa Ruiz Infante ia 7 laurdenera, sakez zuzenean Bizkaitarrak lehendabiziko tantoa bat eta huts, Ruiz Infante eta Galeano aurretik. Pilota ikusten dugu bizia dela zolan eta asko ateratzen dela eta hartara kokatzeko lana izan lezakete behar bada. Bi atzelariek, Galeano eta Zabalak, sakatzaile oso ona eta abila da Ainhoa Ruiz Infante eta beraz sakearekin min egiteko asmoa izango du gaurkoan, aurreko partidetan egin duen gisa berberean, bigarren tantoa jokoan, eta baita partida honetako estreinako lehendabiziko piloteoa ere, aurre aldera bidali du pilota Leire Galeanok, indarrean ezkarparetaran zitsatsi, Zabaletak Galeanok ekarri, Zabaletak Zabalera, kontrakantxatik biltzen alegindu da hor Leire Galeano, baina pilota berdean ipintzeko aukerari geztu izan, bana markagailuan ederki aurre Goiuri Zabaleta, pilota Zabalera eta atzera bideratzen, hemen zoruak lagaina egiten du Jose Mari Galeano, Leireren aita bertara sartu orduko esaten ibili zaigu, hemen pilotalekuak zolan lapraste egiten duela eta hor joan dira lau pilotarietako 3, Ainhoa, Leire eta Goiuri, hain justu ere freskagarri foto baten bila, bertan oinetako entzolak guzti eta pilotalekuaren labainkortasunarekin inolako eragozpenik ez izaten saiatzera behintzat, 3. tantoa jokoan
Zabaletaren sakearekin, Galeanok eraman, Zabaletak luzean txean moztu, Ainoak ekarri berriz ere moztu, Zabaletak txostegin dio pilotak ezkerparetan Ainoari, baina jasotzerik ez. Bigarren tantoa urdinentzat, eta biak alabiak, Ainoa, Goiuri bukatu ditu lehen da biziko atzera, eta Zabalaldera, bigarren aldiz moztuta, orentxe ikusi berri diogun bezala. Eta bi eta huts, aurretik dira, Zabala eta biak, Zabala eta Zabaleta. Berriz ere, hartu du pilota Goiurik eta atera duzakea ezkerparetara gaizto. Galeanok ekarri, txokoan deja da urrundik, Goiurik iritsi eginda. Ainoa baina txapara joan zaio, deja da horri, emaniko harrapastua hirugarren tantoa beraz. Leitzarrarentzat eta Lizartzarrarentzat 3-1 markagailuan. Oiduen legez Oldarkor eta joko erasokorra plazaratuta hasi da. Partidan Goiuri eta gaurkoan gauzak ondo baldin badijoaz behintzat, tanto sorta ederra bukatuta. Joan alitzango du bertako alabak etxera, oraingoan txokoan goxo-goxo irez, tanto dotorea utzi du bertara etorri den pilotazaleak txaloz hartu duena. Lau eta bat markagailuan, eta ikusi dugu berriz ere freskagarri poto ura dagoen lekura joan dela oinetako zolak bustitzera. Zabaleta, hemen labainkortasun dezente dago, eta labainkortasunak eragozpenik sorrezti ezaien, hori egingo dute gaurko jaialdian parte hartu behar duten lau bikotek, oraingo biek eta nik uste ondorengo biek ere, bide bera ezpada bertsua behintzat hartu beharko dutela, labainkortasunak kezka ez ditzan ondorengo lau pilotariak. 5-1 markagailuan, sakez egindako lehendabiziko tantoa Goiurirentzat. Eta badator berriz ere pilota jokoan jartzera. Sake hau bestea baino laburrago, aurrekoa baino laburrago, 5 dira. Makurtuta jaso Galeanok, Goiurik zabaldu, Ainoak bildu, Sotamanoz Zabaletak, Airez Galeanok defentsa lanerako. Zabalera berriz ere Goiurik gozatu gabe, Airez erasora pasanai. Ainoa Ruiz den Fantek txokoan deja da Goiurik, iritsi eginda. Ainoa, Goiurik zabaldu, ezkerrez Leirek iristeko denbora izan du, Sotamanoz Goiurik ezkerparetara bildu du, txokoan bertan utzi du pilota Ainoak, luze jarri du, iruter dira Zabalak, Sotamanoz erantzun dio pilotari Ruiz de Infantek, gero atzera Zabalak, txokoan Goiurik, eta gero berriz ere atzera Ainoa Ruiz de Infantek, ia pasatako pilota, bueltatzeko aukera izan du Zabalak, txokoan Ruiz de Infantek, baita Zabaletak ere, eta hartara iristeko denborarik ez dio eman Leire Galean hori, tanto mugitua eta joko bizia. Eta alaia ikusi dugu aurreko kuadroetan, eta azkenean defentsan zein erasoan askotan ibili behar izan dute lau pilotariek. Azkenerako pagotxa edo saria Goiurik eta Iratik lortu dute, eta horrekin haientzako 6. tantoa izan dena igoarazi da markagailura. Badator berriz ere, Goiuri Zabaleta gaztea sakera, hau laburrago, Galeanok jaso ezkerrez, Goiurik atzera berriz ere, ezkerrez, Leire Galeanok atzera. Zabalak eskumaz atzera, horri irriste egin du azken unean, pilota jo eta gero Zabalak, eta ia egin dute topu, eta ia topuz egin dute Galeanok eta biek, baina jokoak inolako arazori gabe jarraitzen du. Aurrera, txokoan Goiuri Zabaletak eta tantoa lortu du hor Leitzarrak gisa ederrean, 7-1 markagailuan, eta nik uste arazorik handienak pilotalekuaren irriskortasunarekin, Leire Galeanoari dela izaten, une batean ere irrista egin baitu Antzuo Largazteak, eta berriz ere etorri dira Galeano, Ruiz de Infante eta Zabala zolak bustitzera, eta hemen egin duten ibilbidetxo hau, baino gehiagotan egin beharko dutela iruditzen zait.
partida guztian zehar, irriskortasuna, aipatu eta aipatu ari garen moduan, nabaria eta handia baita sake gaiztoa, Goiuri Zabaletak ezkerpaletara gerturatua, 6 terditik ezkerrez ezin eraman, Leire Galeanok 8 eta bat markagailuan, alde polita hartu dute. Zabaletak eta Zabalak markagailuan, eta abantaia areagotu ez dadin, etenaldia eskatzea erabaki dute, Ainoak eta Leirek, Jose Mari Galeano, Leireren aita eta euren botileroa gerturatu zaie, Bizkaitarrari eta Gipuzkoarrari atxeden setera ulkira, eta horrariko zaie, Galeano, Alabari eta Ruiz de Infanteri, egin beharrekoen, hemendik aurrera egin beharko dutenaren xetasunak ematen, eta berriz ere bikote urdina, atxeden setetik preskagarria den tokira, hankazolak guztiaraztera. Denbora tarte labur batez, ahalik eta gutxien irriste egiteko gero kantxan. Orain arteko denak lehendabizikoa izan ezik Goiurik egin ditu, atzera bat, moztuta beste bat, dejadaz bat, airez bat, eta sakez eta txokoan bina, eta gorriek egin duten bakarra, Ainoa Ruiz de Infantek lehendabiziko pilotakadari esker lortu duen tantoa izan da, ia 7 eta 4 denean botea egin duen sake hori, Irati Zabalak jasotzeko aukerarik izan ez duena 8 eta bat markagailuan animoak eman dizkiete elkarri, Ainoak eta Leirek, Otxandiarrak benga Leire esan baitio Antzuolarrari, eta beste tanto bat jarri da jokoan, ahoko zuloan sakerrematean bikain oraingoan ere Goiuri Zabaleta pilota zabaleratuta, 9. naia da beraz. Zabaleta Zabala bigotearentzat, eta hemen gisa guztietako tantoak bukatzen ari da Zabaleta. Orain arteko 9, berak amaitu baititu, era askotara lehen esan dizuegun moduan, 10. ere sakez egin du. Pilota ezkerparetaren bazterrari itxatxirik jarrita. Zabaletak 10 eta bat markagailuan, eta partida azkarraritzaile joaten Goiuriri eta Iratiri euren interesetarako atzo jokatuta datoz. Urdinak eta behar bada ez dute partida luzatzerik nahiko, eta alde horretatik Goiuri gaur anterorenak egiten ari da, berriz ere sakearekin. Ainoa Ruiz de Infante atera du oraingoan bere lekutik, eta gero Ainoak botibolea zerantzun dio sakeari, eta hor geratu zaion Zulotxoa, pilota txokora bidalita aprobetxatu du, eurentzako 11. izan dena lortzeko, Goiuri Zabaleta 14 urteko Leitzar gazteak, txapelketa nagusiko pilotaritik gazteenak alajaina. Heldu dira lanerdietara, 10 minutu eta 38 segundoan besterik ez. Zabaleta eta Zabala, eta orain arte laukotean onena, eta distira gehien atera diona bere jokoari, ez bairi gabe Goiuri izaten ari da beste guztien gainetik, esan baiken ezake Zabala, Ruiz de Infante eta Galeano ez direla oraindik jokoan sartu. Zabalera berriz ere pilota oraingoan Irati Zabalak, aspalditxoko partez lehendabiziko tantoa egin du. Goiuri ez den pilotari batek, kasu honetan Iratik, eta Zabal aldetik indarrean zijoan pilota hori jasotzeko aukerarik ez du izan Ruiz de Infante Bizkaitarrak. Eta marka gaiuan jada, 12 badituzte lortuak Goiurik eta Iratik. Berriz ere, sakera Zabaleta. Luze Galeanok jaso, eta ezkerparetara gaiztotu gainera atera, eta kantxa erdira luze 3 erditik eskuma sartu eta atzeratu. Ainoa Ruiz de Infantek, Goiuri jokoan ez dadin sartu, berriz ere atzera. Zabalak, jotako pilotaka da horri esker, jotako pilotaka da horren ondoren. Zabalak aurre aldera eta Ruiz de Infantek atzera. Berriz ere Ainoa sartu gada jokoan, berriz ere Gibelera. Goiuriren gainean ez baitute deus jakin nahi. Normala denez,
Ainoak eta Leirek, Irati kargatzea izango dute hemendik aurrera xede. Goiuri oso arriskutsu baitago gaur, oi bezala. Alere Goiuriri behartuta sartu behar izatera. Alere Goiuri behartuta sartu behar izatera. Bortxatu du, Ainhoa Ruiz da Infantek txokoan utzitako pilotaka da horrekin. Eta bigarrena lortu dute. Galeanok eta Ruiz da Infantek, 2 eta 12. Eta oraingoan ikuste materiala aldatzea azari direla izketan, baina ez azkenean urdinek atera duten pilota berberarekin jarraitzea erabaki dute partidaren hasieran ere zalantzat ikusi ditugu zein pilota kanxaratuko zuten erabakitzeko izketaldi luzea izan dutelarik eta orain ere berbaldi luze xamar bat izan dute gorri zari diren biek eta zalantza piztua izango zaie orain ere pilota honekintxe jarraitu edo beste batekin jokoari jarraipena eman erabaki behar izan duten unean, sakea, Ainoak sake hartu duen une hartan. Alegia. 2 eta 12 markagailuan, atera du sakea, Ainhoa Ruiz da Infantek eta tantoak ikusiko duzuen moduan jokoan jarraitzen du, Zabalak azera, 6 eta 4 denetik jaso. Galeanok, txokoan Zabaletak, iristeko denborarik ez dio eman. Ainoari, 3 eta 12. Eta berriz ere Goiuri eta Irati eta hauen ostean gorri zari diren biak ere bai, Ainoa eta Leire ere bai. Atxeden setetik hurbil dagoen reskagarri poto horietara hankazolak ustitzera. Eta bien, hemen tanteoa gaizkin eraman eta ohartara ez dute, mila eskerran eritz. Zuzenketa egina dago eta 13 eta 2 markagailuan, ez dakit alderantziz esan ote dudan, baina 13 eta 2 genuen markagailua. Ainoak pilota hori jaso ezin da, 14garrena Goiurik eta Iratik lortu duten arte 14 eta 2 markagailuan. Txokoan utzitako beste pilota bat Zabaletak eta orain arte denak bera, ari da amaitzen. Iratik Zabalera bideratu duen pilota bat ez beste guztiak berak amaitu ditu, orain arte 13 tanto egin ditu eta galdutak hori gabe. Dago Goiuri Zabaleta zenbaki latzak ari dauzten gaurko partidan, sakea gaizto eta normalean alako sakeak inolako arazorik gabe jasotzen ditu. Leire Galeanok, Leire ezkerra da eta ezkerra izatearekin joko zaia egin behar izaten dute haren aurka ari behar dutene, baina gaur ezkerrez sakeak gaiztotzen ari da biziki. Goiuri Zabaleta eta sake batzuk utzi ditu eraman gabe. Leire Galeanok 15 eta 2 markagailuan berriz ere atera du sakea. Zabaletak oraingoa jaso. Leirek etorri egin zaio pixka bat pilota ezkerparetan barrena Goiuriri, baina atera dejada egin nahi izan du hor Ainhoa Ruiz da Infantek, baina txapapera joan zaio 16 eta 2 markagailuan. Gorriak etxita ari direnik ez dugu esango, baina jada 22garrena oso urrun eta utxalak hausi erasokor jokoan sartzera behartuta ez ote diren esango nuke orain. 16 eta 2 markagailuan berriz ere sake ateratzera dator. Goiuri Zabaleta atera du sakea, luze ezkerparetara arrimatua, 6 erditik makurtuta jaso Leire Galeano, kornabikoa Goiurik, jaso Ainoak txokoan Goiurik eta irrist egin da jaso ezin. Leire Galeano 17garrena lortu dute Goiurik eta Iratik eta hor nik uste Ainoak Carlos Urizepaileari egin dion begiradarekin esan nahi izan diola pilotalekua hain labainkor egonda jokatzeko
oso zail dagoela. Aipatu dugu emanaldiaren hasieran gu ona sartu bezain laster Jose Mari Galeano Leireren aitak esan digula pilotalekua berez gaur labainkor zegoela eta freskagarriarekin oinak usti behar izango zituztela pilotariek. Eta hemen noski Laurek minik ezartzea izango dute xede, baina txapelketako partidaren ezkero ahalik eta tanto kopuru handiena egin beharko dute, egiten saiatu beharko dute gaur. Ainhoa Ruiz de Infantek eta Leire Galeano gero berdinketak jesuan edo sailkapen taulari begiratu behar bazaio ez baita gauza bera tanto bian galdu edo bitik gora galdu. 17 eta 2 markagailuan, beste 15 bat jokoan, Oiurik ezin izan du sartu hor eta irutarditik luze astindu du pilota Irati Zabala gostean. Galeano gainean jarri du pilota, Zabaletak Zabalera ez da iritsi. Ainhoa Ruiz de Infante, 18 eta 2 markagailuan, bere buruaz haserre Ainhoa Ruiz de Infante, biraoka eta berriz ere etorri dira. Freska garrikotoa dagoen lekura. Hankazolak gustitzera lau pilotariak. Egin gizun horretzen da, uneotan Irati Zabala. Eta badatu apurka, kantxara berriz ere lau pilotariak. Oso azkardoa partida. Atzo Iruritan izan zen promozio mailako partida. 16 minutu tardi pasatxoan bukatu zen. Honek jada badira, hau hasi dela badira jada 20 minutu, baina alere oso azkardoa. Eta nabarmen dira aurretik eta nagusi markagailuan eta jokoan Zabaleta eta Zabala beste sake gaizto bat. Oiuri Zabaletak Leirek bueltatzerik izan ez duena, 19 eta 2 markagailuan. Sakez Oiurik egin duen 5. tantoa izan da huxe. Tanto sorta eder batekin joango da Amazabal pilotalekutik bere etxera. Bertako alaba, Leitzarra Oiuri Zabaleta, oraingoa Zabalera. Leirek sartu behar eskuinez, jaso. Erriz ere jokoan sartuko da Oiuri, txokoan luze bertan da Ainhoa, baina jasotzerik ez nik uste hor behar bada irristere egin duela, iruditu zaidala. Azken unean kirrinka arraro bat atera baitute Bizkaitarraren oinetako, 20 eta 2 markagailuan eta tanto bira dute garaipena eta txapelketako 3. puntua. Zabaletak eta Zabalak berriz ere Zabalera Goiurik eskuinez sartze din Leire eta sak errematean Legezarreko Orbamiko batekin 21 lortu dute. Urdinez ari direnek 21 eta 2. Eta nik uste horixe bakarrik falta zuela, biparetaz tanto bat amaitzea baino ez zuela falta. Gaurkoan estatistiken zakua. Erabat osaturik eroan dezan etxera. Zabaleta gazteak 21 eta 2, bere azken sakea izan da hauxe, Leirek makurtuta eta irristekin eta gero jaso. Dien tartera luze xamar, Oiurik Leirek jaso, airez Goiurik Zabalera, kontrakantxatik bildu. Ainhoa Ruiz de Infantek eta bildu ez ezik gaizto jarri ere bai. Iratik jaso, txokoan erdialdera Ainhoak, txokoan baita Goiurik ere, bipareta gero Ainhoak, eta hori jasotzerik ez. Goiuri Zabaletak 3 eta 21. Ea markagailua osatzea lortzen duten gutxienik. Ainhoak eta Leirek biparetaz egindako lehendabiziko tantoa izan da hau. Bizkaitarrarentzat, Ainhoarentzat, eta horrez gain badu beste bat ere sakez egina. Eta hemendik aurrera 3 eta 22 edo partida bukatu bitarteko sakeak Andrazko honek izango ditu bere esku, Ainhoa Ruiz de Infantek alegia. Atera du sakea, bosteterdian gaiztotu bintzaio pilota Iratiri, baina Zabalaldera pilota igorririk jaso, kantxa erdira bizi eta indarrean Ainhoak, eta hor
Gainera etorri zaio pilota Goiuriri, hankageldian jo behar izan du. Eta jasotzerik ez, eta gainera esango nuke esku orpoarekin jote duen. Goiurik eskuaz kexu da, Leitzarra eta atxeden setera jo du. Esparadrapo pixka bat gehiago jartzera, etako babesgarri apur bat gehiago jartzera. Partida bukatzeko, eragozpenik. Ez omendu izango, baina behar bada berrituko zaio. Gaurko pilotaka da, oker horrek eragindako kaltea edo mina, bien tartera berriz ere indarrean bideratu nahi izan du pilota. Ruiz Infantek airez sartu da. Atzo egin zuen legez pilota txar bat kentzearen Goiuri iratiri, atzelariari laguntza eman asmotan hain zuzen ere, baina ez du behar bezala jo, eta nik uste aurrekoaren antzera jotaka da hau ere eskuaren orpoaz joa izana dela, joa izango zuela Goiuri Zabaletak, 5 eta 21 eta bien tartera bigarren tantoa Ainoak amaitu duena, eta berriz ere Zabalak pasadio pilota Ainoa Ruiz Infanteri, eta jarri du Bizkaitarrak beste tanto bat abian, 5 erditik bere burua lurrera botata edota irriste egin da jaso Zabalak, eta gero kantxaren erdialdetik Zabalera dejada egin nahi izan du Ainoa Ruiz Infantek, baina tantoa behartzen moduan amaitzerik ez, eta jokaldia hartara biribiltzerik ez. Eta Ainoaren akatxorrekin bukatu da partida, 22-5, marka joan garaipen garbia gaur. Goiuri Zabaletak eta Irati Zabalak lortu dutena, eta hau guztia oso denbora tarte laburrean gertatu da. 23 minutu eta 40 segundoan hain justu ere. Elkarrizketetan hasi aurretik azkar errepasatuko ditugu lau pilotariek utzi dizkiguten estatistikak. Goiurik egin du tantorik gehien, atzera bat, moztuta bat, dejadaz bi, airez bat, sakez eta txokoan 5, eta Zabalera irekita eta biparetaz beste bana ere bai. Iratik egin du beste bat ere, Zabalera jota hain justu, eta Leirek ez du izan ez egindakorik, ez da galdutakorik ere, Ainoak bere aldetik lau utzi ditu. Sakez bat, biparetaz beste bat, eta bien tartera jota beste bat, galdutako bi pilota izan ditu Ruiz Infante Bizkaitarrak, eta hauek esanik, hemendik denbora tarte oso laburrera joango natzaie elkarrizketa egitera, gaurko lehen partidan aritu diren lau pilotariei, eta berehala izango dugu haien testigantzetan Ainoak, Leirek, Goiurik eta Iratik zer dioten entzuteko parada. Hemen ditugu gaurko partida irabazle sortatu diren bi pilotariak, Goiuri Zabaleta eta Irati Zabala. Goiuri gaurkoan nahieran aritu zara etxean, 20 bukatu da, joango zara etxera. Bai, guztua. Hasieran nahiko ona eman diu. Guztua sentitu nahiz bai pilotakin eta bai kantxakin. Azken herrin, nik uste neurrik hartutan itula eta horrek ere favorezitu diula. Eta guztua indako lanakin eta pozik. Sakeak eramaten hobekixiago moldatzen da. Normalean Leire Galeano gaur makalibili da, baina sake guztiak ezkerparetara atera dizkiozu, beste bi Zabalera jo dituzu, baina aurkariak nahasteko helburuarekin pentsatzen dut. Bai, nik uste hori dela baina nire jokue. Baina, egia esan, pilotaleko nahiko azkarra da, eta atzen pilotak pixue hartzen dut, eta nik uste sakea lortzezunak mina asko itezula, eta hori pasa da, eta guztua. Alere partida guztian zehar kezkaturik ikusi zaitutzagu Laurak irriskortasuna zela eta pilotaleku hau noblea dela ematen du, baina gaurkoan labainkor dago, zola. Ez, gaur ez dakit, humedadea o ez dakit. Gaur, aste honetan entrenatutanen behintzat, normal zeon, pixkoak gelitu itezela ere bai. Baina, gaur ez dakit zeba, asko irristatzezun eta,
kosta da. Irati zuri dagokizunez, atzean pilotak da asko baztertzen eta pilotari epelak ematen ibili zara, baina irrist ere batzuetan egin behar izan duzu. Bai, gaur nik uste pelota gozatu etela, egi esan da, nik uste gaur Goiurik ikusten partia indula, eta karga hundena behak hartu dula bikoten, eta geho bestaldetik Leirek eta Ainoak ez duela bere une ere hola izan. Eta Goiuri, zuri partidaren amaiera aldean ikusi dizugu pare bat pilota eskuorpoarekin jo dituzula edo eskuan sartu zaizkizula, behar bada zer izan da eskuorpoarekin jotzearen ondorio izan da? Hori? Pilota, sartu naiz eta gaizki eman diot. Eta, pixko bat guain behatzetan moratonak ateago zaizkiteran ikuste, baina, hoi ez da okentzeik meditu eberaena. Eta, iratik esan bezala nik uste beraiek ez duela beraien partidu egin, baina, batzutan tokatzei olako partidu jokatzea eta eramatea ere ez da erresa. Atzo irabazterik atzen duten izan, gaur bai, eta gainera oso tanto gutxian utzi dituzu aurkariak, 5 tanto eginda besterik ez dituzu utzi, Ruiz de Infante eta Galeano. Bai, ikusten da partidu zik diferente diela, taktikare oso diferente, pilotaleko ezberdinak eta horrek asko iten dola. Eta, gaur nik uste pilotaleko honek, honea indiula, eta, guztua puntukin. Eta hemendik aurrera irati, azkenengo galdera nire aldetik, datorren astean urrengo partida, etxetik gertu Tolosako inauterietan, behar bada plaza berezia izango da, Beoti Barkoa eta gainera inauteri festetan zuretzat. Bai, izan da Beoti Barren jokatzek, solako pelotaleko baten jokatzea ondo, eta ikusikoa. Haire partidu zai eukiko deu, baina, gaur bezala atatzen bagea irazteko aukerak eukiko itxun ere ustez. Edarki, eskerrik asko neskak eta gozatu gaurko garaizenaz. Eskerrik. Eta segidan etorriko zaizkigu bertara Ainoa Ruiz de Infante zaigu etorriko elkarrizketa esetera eta Leire hemen daukagu zintzo geure galderei erantzuteko prest. Leire gaur ez da zuen eguna izan, sakeak normalean eraman hori dituzu, baina gaur ezin izan duzu. Goiuriren sake erauntzi hori jasen. Ez da dentzen ezin. Gaurkoan sakeak eramaten makali bilizara. Asko gaitu zaizkizu Goiuriren sakeak eta jasotzen. Luga oso lagana zeban, eta egiz esan ibili ezin zanin, eta gaur ezin zan ondo ibili. Eta partidan sartzerik ere ez duzu izan, alde horretatik? Ez. Oso lagana zeban, asko kostau jat zela jasotzia, Goiurik ondo aprobetxo da hori ez, eta gaur ezinean. Eta Ainoari ikusi diogu, begirada bat zuzentzen epailearen gana esanez partida behar bada bertan bera geratzea zatekeela honena, amaitu da eta tanto oso gutxi eginda joango zarete etxera, zuentzako kalte, aberaxa negatibo xamarra izango delako gorko partidaren ostean. Bai, ez ginoan espero lurrabe hola egotia. Aurretik jokatuta sekunta ezean nola egote, baina, gaur rolatoko jaku, ezin zan ez egin da hori peina. Eta hemendik aurrera lasterja da, datorren astean Bergaran izango duzuen partida horri begira, pentsatzen dut. Bai, urrengo hastian Bergan bauku, eta aberra aprobetxatzen eta bueltia emate jaun, ez? Ederki eskerrik asko Leire eta altxaburu aliketatzaren. Eskerrik asko. Hau esako eraz, Leire Galeanoren eta partida irabaztea lortu duten beste pilotarien, Goiuri Zabaletan eta Irati Zabalaren hitzak, eta hauek esan da, gaurko jaialdiaren bigarren partidan jokatu behar duten lau pilotarien partidan sartuko gara jarraian, Gorriz hariko dira Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz de Larramendi, Urdinez aurkari, sailkapen buru direnak, hariko dira, Jera Iturriaga, eta Oiana Orbegozo, hain zuzen ere, bere alagara partida honen kontaketarekin, berotzen utziko diegu pilotariei, guk ere atxeden tarte laur bat hartuko dugu, eta partidaren partida honetan jendaurreko orkozpena egitera doazenean, ekingo diegu guk berriro kontaketa jardunari. Laizter arte!
Bigarren partidan ari behar duten lau pilotariak Andre Aldaregi, Olaz, Ruiz de Larramendi, Jera Iturriaga eta Oian Orbegozo azken beroketa eriketak egiten ari dira, baina partidari hasiera eman aurretik berriz ere sailkapenari begira azkar bat emango diogu eta gaurko garaipena erantsiko diogu Zabal eta Zabala bikoteari. Lehen postuan lautik hirurekin Iturriaga eta Orbegozo, Barrokal eta Agirre ere Iturriagak eta Orbegozok 17 puntu positibo dituzte, Barrokalek eta Agirrek postetik 3 dituzte eta 11 puntu positibo, Arrietak eta Mujikak 3tik 2 garaipen dituzte eta 19 puntu positibo, Ruiz de Infante eta Galeano laugarren postuan dira momentuz, lautik birekin, bostetik birekin gaurkoa ezpaitzaie sailkapen hartan erantxia eta beratxa berriz ere kalkulatu beharko dugu. Gaurko bost positiboak eta 22 negatiboak batuta eta kenduta, bosgarren Aldaregia eta Ruiz de Larramendi gaurkoan lautik 3rekin jartzeko aukerarekin eta orain arte puntu bateko aberaxarekin, seigarren Zabaleta eta Zabala lautik 2rekin eta 2 puntu negatiboren aberaxarekin eta zazpigarren Etxekolonia eta Mendiburu bostetik punturik gabe eta 63 puntu negatiboren aberaxa dutelarik. Hau esek beraz kontuak sailkapenean, hauz bada ere erantsi diogu garaipena Zabal eta Zabala bikoteari eta berriz ere hau zerantzi beharko diogu gero partida honetan 22 tanto egitea lortzen duen bikoteari gaurko puntua eta garaipena eta partidaren atarian esan beharrekoak esan eta berehala badoaz lau pilotariak eta Nafarroako Pilota Federazioaren ordezkari legez epaile-lanetan diharduen Carlos Uriz jauna kantxaren erdira, Maider Petriren agatera die lau pilotariei eta epaileari argazkia diosala luzatu die Uriz jaunak lau pilotariei jaurti du txapagora eta aurreneko partidan bezala bigarren honetan ere txaparen alderdi gorria adierazi du Leon Castilloak partidari hasiera emateko ardura Ainoa Andre Aldaregiaren gane egongo da beraz. Ainoa Ruiz de Infante aserre joan da aldageletara eta penatuta lehendabiziko partidan ostanto besterik ez dutelako egin. Leire Galeano eta biek emango diete buelta. Antzu Larrak eta Otxandiarrak aurko porrotari eta datorren astean izango duten urrengo partidara begira indartsu eta garaipena lortzeko gogoz joango direla pentsatzen dut. Bergarako udal pilotalekura bien bitartean hasi da hemen urko jaialdiko bigarren partida, Olatzek palanka duela jakin badakigu eta pilotak gora joan zaio Eulate argazteari lehendabiziko tantoa Iturriagak eta Orbegozok lortu dute. Azkar pasaditzegun, lau pilotarien datuak, 30 urte ditu Andre Aldaregi Alatasarrak, bere bikotekideak 21 urte. Bete zituen duela hilabete eskas, urtarrilaren 9an okerazpanago, 36 urte ditu. Orain txosake ateratzera doan Jera Iturriagak eta 28 urtekoa da Oiana Orbegozo Gipuzkoarra Azpeitiarra. Partida honetako bigarren tantoa dago jokoan, gainera etorri zaio pilota hori Aldaregiari, baina azken unean gehiegitxo loratu du behar bada gainera etorri izanaren kausaz. 2 eta huts, markagailuan aurretik dira. Bertako xeala ba, goiuru bezala gera ere leitzarra baita eta Oiana Orbegozo eta orain arteko tanto biak Utsei esker erabakiak izan dira, biak alabiak bat Andreak eta bestea Olatze galduak izan baitira. Sake gaizto bat orain Jerak eta Olatzek ezin jaso 3 eta huts markagailuan, oso sakatzaile ona da Iturriaga eta arma horri gaurkoan ere probetxua atera gura izango dio oi bezala Leitzarrak badator berriz ere sake ateratzera pilotari 3 kuadrotar inguruan punpa eragin eta 6 tardira bidali 6 eta 3 laurdenetik atzera bideratu du pilota Olatzek aurrealdean
Da pilota orain, Oianaren pilotaka da horren ostean, berriz ere atzera. Olatzek. Lautik Olatzek libre. Bien tartera eta indarrean, Lauterditik Jaso. Ruiz de Larramendiren zartakoa. Orbegozok eta gero bien tartera berriz ere indartxu. Andre Aldaregiak. Eta pilota hori aurrekoen antzera. Aurrekoak ez bezala ez du jasotzerik izan. Orbegozok bat eta 3 markagailuan lortu dute lenda bizikoa. Latasarrak eta Eulatearrak. Eta badator, korrika txikian, lasterkaldi txikian. Andre Aldaregi asake ateratzera. Bostetik. Orbegozok, eragozpenik gabe erantzun. Ruiz de Larramendik atzera. Bostetik, Orbegozok zabaldu. Gainera etorri zaio eta gainera ezker paretari itxatxita zijoan gainera pilota hori. Eta nola edo ala. Ezkerrez atera du pilota hori. Ezker paretatik eta zabaleratuta. Tanto polita lortu du. Korrika abiatu da pilota hori jasotzeko intentzioarekin. Andre Aldaregia, baina berriz ere pilota berdean ipintzerik, berdean jartzerik ez. 4-1 beraz, Iturriaga eta Orbegozo aurretik. Sake ateratzera dator. Era Iturriaga luze-luze. Jarri du. Sake gaiztoa zen eta Olatzek goiko txapara bideratu du pilota. Tantoa beraz. Urdinen alde, 5-1 markagailuan. Berriz ere badator, sake ateratzera Iturriaga. Hau ere, aurrekoak jarri dituen legez luze jarri du. Eta lehengoen emaitza berbera izan du. Pilotaka da bakarronek, sakez. Sartu dieta tantoa. Gerak aurkari 6-1. Sakez leitzarrak amaitu duen. 3. tantoa izan da hause. Erdiko sakea, baina azkenean ezkerparetara gerturatua. Gerria sartuta Jaso. Olatz Ruiz de Larramendik. Guze astindu du besoa, bere palanka aprobetxatu nahian. Besoan duen indar hori guzti aprobetxatu nahian berriz ere. Kantxa erdira, Olatzek. 4-4. Orbegozok. Gerak, 3 tertitik atzera. Luze-luze, erdiko pilota. Kokatua dago. Olatz Ruiz de Larramendi, luze-luze jarri du pilota. Orbegozok gisaberean erantzun dio. Pilotaka da horri, ostean Olatzek atzera, 6 terditik eman. Oiana Orbegozok, bien tartera moztu. Aldaregiak, Orbegozok Jaso, berriz ere moztu. Andreak, Oianak ireki, barruan da pilota, kontrakantxatik, bildu. Olatz Ruiz de Larramendik. Ezkerrez atzera. Oianak. Eta baita gero eskuinez Olatzek ere. 5 terditik Jaso. Orbegozok. Moztu. Aldaregiak. Iturriagak zabaldu. 3 terditik luze-luze. Ia 6. Olatzek. Gainean da pilota doi-doi. Andreak ireki eta ezker zehar horrek ez du. Erantzunik Jaso hueltan. 2-6 markagailuan tanto luzea izan da. Eta lana egin izanaren poderioz lortu dute bigarrena. Andreak eta Olatzek 2-6 markagailuan. Pasadio pilota, Oiana Orbegozok. Andre Aldaregiari eta badator, Latasarra. Sake ateratzera luze jarri du, Lauterdian apur bat gainera etorri zaio, baina nola edo ala. Atera du pilota hori. Gorputzetik Orbegozok, gero berriz ere. Atzera Olatzek. Gera sartuko da orain jokoan. Bien tartera indarrean, pres da Olatz. 3 terditik luze-luze. Inarrosi du pilota, 5 terditik. Txapara, joan zaio pilotaka da hori. Orbegoz hori bazera mankarga. Eta zamaren ondorioz, kargaren ondorioz, jasotzerik ez. Urola Kostako pilotariak, Azpeitiarrak, 3-6 markagailuan.
Hasi zaizkie pixkanaka hurbiltzen. Aldaregia eta Ruiz de Larramendi, Iturriagari eta Orbegozori. Este sake bat atera du. Aldaregiak jaso. Orbegozok jaso, berriz ere zabaldu. Aldaregiak bildu eta gaiztotu. Iturriagak. Olatzek eraman berriz ere kantxa erdira ireki. Gerak bere burua lurrera botata jaso. Aldaregiak berriz ere zabaldu. Gerak jaso. Andreak txokoan utzi du pilota Gerak eta gero Olatzek atzera. Sotamanoz zabalera. Oianak. Erdi aldera bildu nahi izan du hor. Aldaregiak gero Gerak atzera gero. Eta Olatz Ruiz de Larramendik ere gauza bera egin du. Pilota atzera bideratzea alegia. Atzera Olatzek seiterditik. Oianak zabaldu. Eta zabalaldetik bildu. Olatzek indarrean zijoakion pilota jaso. Iturriagak eta gero berriz ere. Olatzek atzera. Andreak irriste egin du baina jaso. Gerak luze jarri bien tartera ezkerrez zabaleratu. Olatzek ero berriz ere bien tartera moztu, makurtuta eraman Olatzek berriz ere ireki. Hau ere jaso du. Jasotzen saiatu da behintzat. Andre Aldaregia baina erantzuna ez da txapa gainera iritsi, 7 eta 3 markagailuan berreskuratu dute sakea. Iturriagak eta Orbegozok. Eta berriz ere, Carlos Uriz, Nafarroako pilota federazioko epailearen otzarara saskira joan dira. Partida honetan estreinako aldiz. Gera eta Oiana beste material bat apartatzera hain justu ere. Atera dute. Aukeratu dute, atera behar duten pilota bat zenbakiduna. Agidanez, uno egin baitu oiu Uriz epaia jaunak. Geraren eskuetan da pilota eta badator. Leitzarra sake ateratzera. Pilotari ote txikiak eragin dizkio Antxan Barna eta atera du sakea 6 dira gaizto jarri, ez zu jasotzerik izan Olatz Ruiz de Larramendik, 7 eta 3kotik 8 eta 3ko markagailua izatera pasagara orain. Gerak sakez egindako 4. honen bitartez, 8 eta 3, beraz markagailuak islatzen duen emaitza. Sakera berriz ere. Gera Iturriaga. Aurrekoak baino laburrago jarri du orain. Eta altuerarekin ez zinobeki erantzun dio pilota horri. Ruiz de Larramendik, Orbegozok atzera gaizto jarri dio. Olatzi, makurtuta. Problemarik gabe jaso. Gerak moztu, txost egin du gainera, Andreak jaso, kantxa erdian dejada, eta hor irrist egin du. Azken mementoan, Andre Aldaregiak eta pilotara iristerik ez, 9 eta 3 markagailuan. Dejada polita, Geraren azken hau ere, eta era horretan bukatutako lehendabiziko tantoa Leitzarrarentzat, mikrofonoz kanpo partida hau hasi aurretik Maite Ruiz de Larramendi mugikarekin izketan egon gara eta haren arabera ez dago jaialdia bertan bera uzteko besteko ezetasunik Leitzako Amazabal pilota leku honetan, sopuertan ezetasuna are handiagoa zen eta hor jada pilota lekuaren joko guztietan izan genituen 4 pilotariak maiz xamar irriste egiten, gaurko bigarren partida honetan ari direnak gutxitan ikusi ditugu lapraste egiten eta ea laprasta da gutxi batzuekin jarraitzen duten aurrera irriskortasuna edo labainkortasuna dagoenean pilotalekuaren ezaugarri ez gain pilotariak berak dakartzen oinetakoek ere eragina izan lezakete
Eta behar bada, hori pasa izango zitzaien lehendabiziko partidako laurei, bigarren honetan ez da hain nabarmena ezetasuna edo labainkortasuna naiz eta pilotalekuak ageri duen. Jada polit bat, oraingoan ere. Jera Iturriagak, keinuarekin aurkariak nahastu ditu. Eta goxoki bukatu du tantoa. Jadaren bitartez. Leitzarrak 10-3 aurretik dira. Markagailuan urdinez diharduten biak. Atera du sakea. Iturriagak, Ruizel Larramendik jaso. Orbegozok zabalera. Olatzek Ainoari, Andreari sartadin eskatu dio. Jerak zabaldu berriz ere, Andreak sartu beharko du. Nahita ez bildu eta txosta joarazti gainera. Moldatu da, zelan edo alan pilota jasotzeko. Orbegozo berriz ere moztu bien tartera. Eta Olatzek atzera. Orbegozok eraman. Jokoan barrena luze, Andreak eta baita ostean Jerak ere. Luze eraberean Olatzek bosteterditik jaso. Orbegozok eta Eulatear gaztearen beste zafaraldi bat. Orbegozok jaso, Aldaregiak atzera, Olatzek baino laburrago, eta hor nik uste eramate soiarekin ez dela konformatu goiana, eta jokaldia egiten hasia ere izan dela une txiki batean, baina jokaldia alegin hori txapazpira joan zaio, 4-10 tantoa eta sakea berreskuratu dituzte Andre Aldaregiak eta Olatz Ruizel Larramendik. Erdi-erdiko sakeari 5-erditik erantzun dio Orbegozok. Gainera etorri zaio pilota hori Olatzi eta sobera loratu du Eulatearrak 11-4 tantoa lortu dute Iturriagak eta Orbegozok. Eta berriz ere euren pilota eskatu dio Jerak epaileari, beraz bat zenbakiduna plazaratu dute berriz ere Leitzarrak eta Azpeitiarrak tanto hau jokatzeko. 11-4 markagailuan erdi-erdiko sakea. Oraingo hau ere Jerak aterea, Olatzek eraman, atzera Turriagak, Ruizel Larramendik ere bai. Atzera Olatzek bere palanka aprobetxatzen hasita. Orbegozorena gainean da. Aldaregiak bien tartera. Orbegozok zabaldu. Olatzek moztu. Iturriagak eskumaz atzera. Osteta laurdenetik luze. Olatz Ruizel Larramendik. Eta baita oianak ere barruan da pilota eta kontrakantxatik bildu beharko du. Olatzek ederki bildu du. Berriz ere atzera eta zabalera, korrika egin araziz aurkariari. Eta hori biltzerik, hori jasotzerik ez du izan. Olatzek 12-4 markagailuan. Eta aldea nabarmenagoa. Ez da din izan atxeden setera etortzea deliberatu dute. Urdinek, gorriek barka. Eta estrainak aldiz etorri da. Atxeden setetik freskagarri potoa dagoen lekur arteko bidaiatxo laburra eginda. Jera Iturriaga oinetakoen zolak guzti araztera. Epaileak jakinarazi die lau pilotariei atxeden tartea
amaitu dela, zutitu dira berriz ere partida honetan bihar duten lau protagonistak eta une batetik bestera izango dugu berriz ere pilota jokoan. Jera Iturriaga atera behar duen ondorengo sake honekin luze jarri du eta ezker paretara itxatxe du gainera, eraman Olatzek tupust egin dute hor Andreak eta Jerak gura barik. Jeraren zadaukera hor, zabaldu, presta Ainoa, presta Andrea, bildu. Jerak jaso, baina ez ark gura bezala. Andreak moztu, baina Orbegozok, arazorik gabe jaso. Palanka aprobetxatze aldera, luze jarri du pilota hori. Olatz. Ruiz de Larramendik, Jeraren zatorenkoan aukerako pilota, moztu. Olatzek jaso. Txokoan utzi du Jerak, eta ez du iristerik izan hartara. Olatzek irriste egin dute bidean. Eulatearrak bezala. Eulatearrak eta Latasarrak, bi gorriek eta berriz ere bigarren biderrez etorri da. Horreska garripotua dagoen tokira Jera Iturriaga, bigarren aldiz, oinetakoen zolak bustitzera. Beste hiru pilotariak ez ditugu ikusi. Partida garaian behintzat. Horreska garripotua dagoen tokiran zetortzen behar bada, beroketariketetan gu ohartu gabe etorriak izango dira, baina Jerak bi aldiz egin du jada kantxatik edo atxeden zetetik. Horreska garripoto gainoko bidea, beste 15 bat jokoan orain, Olatz sartuko da. Pilotaka da luzea. Jodu horrengoan Eulatearrak, eta ez da atzean geratu. Azpeitikoa ere, luze berriz ere Olatzek. Eta Oianak ere gauza berbera egin du atzelariak elkarra utzi nahian dabiltzala. Esango genuke oraingoan luze. Eta pixka bat zabalera duta. Iturriagak arazorik gabe jaso. Ruiz de Larramendik, Iturriagak ezkerraldean barren aluze jarri. Andreak eraman eta gero Oianak atzera. Olatzek Jerari sartzeko aukera kendu dio. Eta baita gero Oianak Andreari sartzeko aukera ere. Luze. Olatzek laburxiago. Oianak. Txokoan Andreak iritsi egin da Oianak. Eta bipareta egin du. Andreak moztu. Txokoan sotamanoz. Goxo. Oianak pilotaren hegaldia moztu. Eta hartara lortu tantoa. 14 eta 4 markagailuan hortxe duzue. Tantoaren bukaeraren errepika. Eta lurrean etzan da zegoen Andre Aldaregia pixkanaka hasi da. Latasarra zutitzen. Buruan hartu bide dumin. Baina ez du deusagidanez. Pozten gara horre gainontzeko hiru pilotaria Golatzkiera eta Oiana aritu zaizkio Andreari laguntzen. Maite Ruiz de Larramendi Mujika ere joan zaio Andreari. Ezer larririk ote duen galdetzera, eta nik uste pilota hori jasotzeko ahalegin horretan jo duela behar bada Andrearen buruak pilotalekuaren zolaren kontra. Baina orain txetorri zaigu Maite esatera, Andrea ongi dagoela eta jarraitzeko ez duela eragozpenik. Pozten gara beraz. Eta igusten hariko zareten legez, jokoak hemen lanean jarraitzen du. Andreak ez duen aparteko arazorik hemendik aitzin. Partida bukatu bitarte emaitza gora bera. Beste 15 bat jokoan aipatu moduan, atzera Olatz Ruiz de Larramendik. Orbegozok luze. Eta Olatzek ere Bergisan erantzut dio pilotari. Orbegozok aurre aldera, eta Olatzek ostera ere atzera. Zartakoak eraman besterik ez da egiten ari. Oiana jokoan astera. Pilota jaitsi Olatzek eta hor kantxa dira bizi eta indarrean pilota mozten saiatu da. Aldaregia eraginkortasunik gabe ordea. 5 eta 15 eta 4 barka. Tantoa urdinek egina izan da eta
Eta gauzak horrela berriz ere sakea. Gera Iturriagak izango du aurreko tantoan izan duen eran. Hain zuzen. Beste tanto bat jarri du jokoan. Gerak. Olatzek jaso moztu Gerak. Baina eraman. Andreak luze gero. Horbe Gozok eta baita Ruiz de Larramendi gazteak ere. Atzera. Eta albait luzen. Olatzek. Berriz ere Olatz. Ostera ere atzera. Aurretik Gibelera berriro. Bideratu du jokoa. Oianak. Eta luzean txean. Olatzek ero. Olatzek atzera. Eta Oianak ere bai, aurrelariak ikusle soil dira, tanto honen zatirik handienean aurretik sartu da Gera, baina oraingoan behintzat lehia pertsonalizatu dutela ematen du. Olatz Ruiz de Larramendik eta Oiana Horbe Gozok elkar zeinek zein eutxiko borroka hori. Ari baitira gauzatzen bien tartera moztu Iturriagak eta Gerria sartuta pilotari luze erantzun dio. Olatzek berriz ere Olatz sartuko da eta ohi duenez atzera. Oianak gainean jarri du pilota hori. Legezarreko bipareta gehiegitxo zabaleratua. Gerak bildu. Olatzek jaitsi. Oianak zabaldu eta beste zafarraldi bikain bat. Olatz Ruiz de Larramendik bere palanka aprobetxatzeko joa. Ezin jaso, sotamanoz edo airez. Pilota horren egaldia mozten saiatuta. Oianak eta saskira etorri dira. Eta gorriek euren pilota atera dute. Carlos Uriz, Nafarroako Pilota Federazioko epaileak adierazi duenaren arabera. Jarri du tantoa martxan. Andreak doido iritsi da. Oianaren arrapostua. Frontisera, Gerak atzera, txostegin dio pilotak Olatzi, baina arazorik gabe atzeratu. Berriz ere, Olatzek atzera. Luze-luzera bilidu pilota, indarrean zijoan eta gorpuzera etorri ere gintzaio. Apur-apur bat Oianari, baina arazorik gabe jaso. Kontrakantxatik Aldaregiak bildu girista egin du hor. Gerak altuera eman dio pilotari Olatzek eta gero Oianak pilota atzean Gibelean jarri. Eta Ruiz de Larramendik berak ere bai, luze-luze. Horbe Gozo, ezkerrera duda gainera, eskuinez jaso. Olatzek unpagonan zabaldu, Iturriagak. Aldaregiak bildu. Horbe Gozok zabaldu, Aldaregiak berriz ere bildu. Gainera, etorri zaio pilota hori Oianari. Eta gero Olatzek atzera, boste terdiraino etorri behar izan du Iturriagak, baina pilota eragozpen nabarmenik gabe eraman, berriz ere beste zafarraldi latz bat. Olatzek Horbe Gozok arazorik gabe jaso duena, atzera erdi-erdiko pilota baina indarrean zijoana Olatzek. Horbe Gozok eraman eta gaiztotu. Eta Gerak orain izango du erasotzeko bidea. Aldaregiak zabaldu, berriz ere jaitsi. Gerak, Aldaregiak hiru eta laurdenera erantzun dio, txokoan Oianak gaizto. Eta Andreak ezin pilota hori altxatu. 16 marka joan, tanto polita eta piloteatua ikusi dugu. Azkenean urdinen alde joan dena. Geraren eta Oianaren alde alegia. Eta pilota aldak eta euren lendabizikoa atera izango dute orain. Iturriagak eta Horbe Gozok kanbio esan baitu ahots goran bertara bildu den pilota zale orok entzuteko moduan Carlos Uriz epaileak 16 marka gailuan beste 15 bat dago jokoan. Horbe Gozok luze kantxaren erdira. Olatzek hoi beste indarrik eman gabe, oraingoan bai, oraingoan astindu du pilota, lauterditik jaso.
Eta Gerari sartzeko aukera kendu Oianak, eta gero berriz ere luze, eta atzera Olatzek. Eta baita Oianak ere. Olatzek luze atzera, eta boste terditik. Oianak altxa. Olatzek jaitsi eta indarrean. Gerak jaso, Aldaregiak aukerako pilota izan dezake hor, luze jarri. Bien tartera, Oianak eraman, eta Olatzek zafratu eta atzera. Orbegozok jaso, berriz ere sartuko da jokoan Olatz. Iruterditik azkar baletatik luze. Iruterditik toki berberera iruterdira. Luze erantzun dio pilotari Iturriagak eta laburrago ostean Ruiz de Larramendik. Aldaregiak ireki. Zabalera. Iturriagak moztu eta gaizto jarri Aldaregiak. Orbegozok eraman beste bolea bat defentsalanerako hau ere Oianarentzat. Gerak zabaldu eta ia kontrakantxatik moztu. Andreak txokoan Gerak, gero atzera Olatzek eta korrika egin behar atzeraka. Oianak jaso gainera etorri zaio eta gaiztotu zaio, biziki gaiztotu gainera. Olatzi baina atera, oraingoan Andreak ireki airez defendatu da hor. Gera, Oianak atzera segidan eta atzeraka etorri behar izan eta gero ia pasatako pilota jaso, dejada egin egin izan du hor Zabalean. Kantxa erditik, baina txapazpira joan zaio, bete-betean pilotaka da hori. Gera Iturriagari, 6 eta 16 eta berriz ere Aldarigiak eta Ruiz de Larramendik euren aurreko pilota ateratzea erabaki dute. Eta partida geratzearen aldeko autu egin dute. Lehen biziko aldiz, Gerak eta Oianak behar bada etenaldi hau taktikoa baino gehiago nekearen gatikoa izango zen, tantoa piloteatua eta oso mugitua izan baita, lau pilotarien zatortxe ikusten ari gara, esparadrapo babes handixeagoa ari dela jartzen Gera Iturriaga eskuetako batean, behar bada ez dakit pilotaren bat eskuan sartuko zitzaion, edo hauldez aurretik orain hurrengo partida jokatu zuenetik aurreko astekan Olaberrian aritu zen Iturriaga Orbegozarekin batera, Ruiz de Infanteren eta Galeanoren aurka behar bada hortzik eskua minberatutxe ezote zuen izango. Jarri du, tako pixka bat gehiago, hortxari dira Olatz eta Gera. Reskagarriari trago eginez, Oiana bera ere bai, eta takoak atontzen eta ongi jartzen ikusten dugu Andre Aldaregia. Lau pilotariei zutiarazteko agindu eman die, epaileak azkeneko tragoska egin dio. Freskagarriari Olatzek eta bat apurka, lau pilotariak berriz ere, kantxara jokoa berriz ere, abian jarri nahian beraz. Orbegozok pasadio pilota Andrea Aldaregiari, bote txikiak eraginez, badator sake ateratzera. Latasako pilotaria luze jarri du. Iasik jaso. Orbegozok Ruiz de Larramendik atzera, berriz ere 6 ingurutik lanean aritu behar. Oianak, Andreak zabaldu, Iturriagak bildu ia kontrakantxatik. Ezkerraldetik Zabalera, Olatzek indarrean bildu, Gerak eta gero pilota luze astindu, Olatzek gainean da, Oianaren pilotaka da, luze jarri du, Aldaregiak eta gero kantxa erdira bizi eta indarrean Oianak. Berriz ere Zabalera, bertan da Aldaregia, biedagatzera, Olatz sartuko da, onak honetan jokoan. Orbegozok lautik kantxa erdira, Aldaregiak atzera. Berriz ere, Oianak joko du pilota, bien tartera luzesko. Eta gero iruterditik herria sartu eta ia 6 laurdenera bideratu du pilota. Olatz Ruiz de Larramendik, Orbegozok jaso eta Aldaregiak ireki. Urrundik bildu eta ezker paretara gerturatu. Iturriagak nola edo alatera du ezkerretik pilota hori. Olatzek luze jarri du. Txokoan barrena pilota hori. Gerak oraingoan berriz ere txokoa erabilita luze.
Oianak, Andreak jaso, kantxa erdira ireki egin du ezkerrez. Oianak eta gero Eskumaz Olatzek luze. Pilota gibelean jarri aurrera bideratu du joko Oianak. Luze. Andre Aldaregiak berak ere. Eta baita Oianak ere segidan. Bostetik pilota zai atera du. Orbegozok. Hiru terdi Aldaregiak eta gero luze Orbegozok. Hiru terdi Laura bertatik. Ia bostera. Ruiz de Larramendik. Orbegozok jaso. Ruiz de Larramendik lau terditik berriz ere luzesko jarri. Orbegozok eraman. Eta Olatzek beste astinaldi bat atzera. Boste terditik. Ezkerrez eraman Oianak eta berriz ere. Hirutik. Ia seira pilota indarrean ibilita. Olatzek. Berriz ere. Aurre aldetik Ibelera pilota hori. Boste terditik. Hau ere jaso. Oianak. Eskuan sartu egin zaiola esango nuke. Ez duelako aurrekoak bezain garbilo. Olatzek. Jerarentzat aukerako orain. Bien tartena moztu. Prest da Olatz. Gerria sartu eta Legezarreko bipareta. Eskumaz gainera etorri zaion pilota hori. Atera eta eraman. Jerak eta gero berriz ere luze. Atzera Ruiz de Larramendik. 6-4 inguru horretan. Irrista egin du, azken unean, Oiana Orbegozok eta Olatzen Zafraldi. Ikaragarri horri ez zein erantzunik eman. Zazpigarren egin dute beraz, Aldaregiak eta Ruiz de Larramendik eta berriz ere. Pilota aldatu dute antza. Alaxe da, pilota aldatu dute. Gorriz ari diren Andre Aldaregiak eta Olatz Ruiz de Larramendik. 7 eta 16ko emaitza islatzen du Leitzako Amazabal pilotalekuko markagailuak. Sakera dator Andre Aldaregia korrika txikian pilotalekuan barrena. Eragin dio punta pilotari eta atera du sakea bostetarditik. Aiztoz zijoan sakea. Eraman Orbegozok bien tartera luze Oianak eta Gerria sartuta Azpeitiarrak atzera. Berriz ere Oianarentzat pilota luze arrotzeko eta astintzeko aukera bostetarditik. Eraman Olatzek. Iturriagak moztu. Aldaregiak jaso. Iturriagak kantxa erdira indarrean Sotamanoz. Oso manera eta postura behartuan bortxatuan sartu da Andre Aldaregia eta ezin pilota hori berdean ipini, berdean jarri 17 eta 7 markagailuan eta tanto egitearekin batera pilota aldatu dute Jerak eta Oianak. Sakeari erantzun egin dio Olatzek, zabaldu Jerak, bertan da Aldaregia eta bildu. Atzera Oianak, Ruiz de Larramendik luze, baina Jerari sartzeko aukera kendu gabe. Ez du nik uste nahi bezala jo. Jerak pilotaka da hori, Andreak aurrera eta gero berriz ere Oianak atzera, Jera sarrezadin jokoan. Ruiz de Larramendik jaitsi, Jerak jaso, bere burua lurrera botata. Aldaregiak bizibili eta moztu, txokoan barrena luze, Orbegozok, Andreak eraman, Ormabiko ona eta gurpilduna. Orbegozok, Aldaregiak moztu, eta ostean, Orbegozok atzera nola edoala gainean jarri eta gaizto. Aldaregiak zabaldu eta Sotamanoz aurrez. Andreari pasazaion gauza berbera pasazaio oraingoan. Oianari indarrean zijoan pilota, hanketara bideratu dio gainera Andreak Oianari eta ezin. Berriz frontiserantz bideratu pilotaka da hori. 8. egin dute. Horriek 8 eta 17. Eta tantoa egitearekin batera bikoten egitekoa pilota aldatzea ari da izaten. Beste tanto bat jarri du jokoan Andre Aldaregiak.
Luz erantzun dio pilotari, kantxa erdira. Jokoa biratuta. Orbegozok eta gero Luze, Ruiz Larramendik. Olatzek irutartitik Luze. Lau eta hiru laurdenera. Orbegozok zabaldu. Eta Ruiz Larramendik beste zafraldi izugarri bat ezkerparetarantz. Orbegozok eraman eta hor hanka geldian jodu azkenean eta oinen koordinazioa galdu du. Irristegitearen ondorioz aldaregiak eta horren eragia izan da azkenean pilota horrek ez duela frontiserako bidea egin. Txapaperakoa baitzik. 18. lortu dute. Leitzarrak eta Azpeitiarrak eta pilota aldatuta eurena plazaratu dute. Ostera ere, hainbatetan aurrez beste hainbat alditan egin duten moduan. Atera du sakea. Iturriagak eta jarri du. Beste tanto bat jokoan. Orbegozok atzera. Gerria makurtuta. Jaso. Ruiz de Larramendik. Iturriagak atzera. Tupustegin dute hor. Nahi gabe. Iturriagak eta aldaregiak. Andrea. Atzera. Orbegozok Luze. Olatzeko ezala. Beste zafraldi bat, bosteterditik. Luz erantzun, altuera, pilotari altuera eman eta aurrelariari sartzeko aukera kendu eta gero goiko txapara bideratu du pilota hori. Olatz Ruiz Larramendik eta akatxonek eman die. 19. Iturriagari eta Orbegozori 19 eta 8 markagailuan. Zuloa gero eta zabalagoa eta tartea gero eta txikiagoa. 22. tantorako. Atera du sakea. Iturriagak txosta jo du pilota horrek eta pixka bat erdiratu da, baina Olatzek jaso, Jirak moztu, Andrea Kaltxa, eta gero berriz ere, pilota gibelerat bidali du. Iturriagak. Zabalerantz bideratu du pilota Orbegozok eta baita Olatzek ere erdi-erdiko pilota zen Oianak jaso behar zuena, baina azkenean Olatzek aurkariari ibiltzea eragin dio. Olatzek aurkaria ibilerazi du eta naiz eta jarria izan eta prestegon kolpak eta behartzen legez egiteko ez du jasotzerik izan. 9 eta 19 eta pilota aldaketa egin eta berehala beste 15 bat jarri du martxan Andrea. Aldarekin Anafarrak, Ladasarrak, Luze. Eta indarrean Olatzek aurrekoan eta baita orain ere Iasaitik pilotari altuera eman eta aurrelariari sartzeko aukera kendu dio Orbegozok. Berriz ere Luzesko. Ruiz de Larramendik atzera eta ezkerparetara gainera, etorri egin zaio pilota gainera, eta ezin. Ezkerparetatik atera eta pilota berriz ere berdean ipini, 10 eta 19. Tanto egin dute Aldaregiak eta Ruiz de Larramendik. Pasa dio pilota Oianak Andreari eta badator Latasarra, pauso txiki-txikian sake ateratzera. Zabalera pilotari botea behar bezala eragin ostean. Olatzek atzera. Eta Oianak berak ere bai. Erdi aldetik azkerrena. Indarrean eta gaizto. Olatzek gainera etorri zaio Oianari baina jaso. Andreak altuera gehiagitxorekin bien tartera moztu. Olatzek atzera. Doi liberatu ditu. Ezkerparetako koltsoiak. Orbegozok, bien tartera indarrean, kantxa erdira, bertan da Olatz, ez du nahi bezala jo. Txokoan deja da Iturriagak, iritsi egin da Olatz, bertan da, gera atzera. Atzera etorri behar izan du Andreak, irristegin baina jaso.
Bipar eta Jerak, Olatzek kolpea tira dio, baina jasotzerik ez. 30 aurrealdean Jostari bilidu pilota hor. Jera Iturriagak eta Olatzek jasotzerik ez, hortxe ikusi duzue. Leitzarrak egin duen jokaldiaren errepika, polita izan da. Berak utzi digun Biparetako azkeneko jokaldi hau. 30 markagailuan. Olatzek Jerari pasadio pilota. Eta badator, bertakoxe alaba den Iturriaga sakera ez dio nahi bezala pilotari punta eragin, baina txosta joarazi du eta aldre bestukin zaio kolpaketa. Olatzi luze jarri du kantxa erdian zehar, kantxaren erdialdean zehar pilota hori Jerak eta tantoa lortu dute. Era horretan Urdinek 31 bakarra baitzik ez dute falta. Nafarrak eta Gipuzkoarrak txapelketa honetako 4. puntua lortzeko. Txapelketa honetako 4. puntua lortzeko. Hauxe dute 5. pasaden astean irabazterik ez zuten izan. Gaurkoan puntua lortu eta sailkapenaren goialdean buru jarrai dezaten. Tanto bakarra besterik ez dute falta eta partida amaitu aurretik edo partidaren azken tantoa izan daitekenaren aurretik partida geratzea erabaki dute. Andreak eta Olatzek. Ea. Atxeden aldi labur honek, minutu bateko parte honek. Mesederik egiten dien gero. Andreari eta Olatzi eta hortik aurrera tanto sorta eder bat lortzeko modurik izaten duten. Hemendik aurrerako guztiak. Eurek egin beharko lituzketelako partida irabazi nahi baldin badute bai behintzat. Pasa dio, Olatzek pilota Jera Iturriagari. Eta jendearen txalo artean, herritarren txalo artean badator Iturriaga. Sake ateratzera luze jarri du. Lauter dira. Ezkerrez eraman Olatzek. Bien tartera luzean txean honetan ere. Jerak. Atzera Ruiz Larramendik. Gainean da doi. Oianaren pilota Gadaieraren zataukerako orain atzera. Gibelka gainera etorri zaion pilota hori, jasotzerik ez. Ruiz de Larramendik, 22 amaitu da partida. Atzeran Jera Iturriak egin duen tantonekin oso zaila zen pilota hori jasotzea, gorputzera etorri zaio eta gainera atzeraka etorri behar izan du, antxintxika, korrika eta presaka. Pilota hori jasotzera, Olatz Ruiz de Larramendi, Eulate argazteak, eta 22 markagailuarekin, jokatu dituzten 5 partidetatik 4 irabazita jarriko dira. Jera Iturriaga eta Oiana Orbegozo eta eurek jarraituko dute sailkapenaren goialdean. Beste puntu bat lortuta aurkariak 10 tantoan uztea lortu eta gero. Emaitza esan dugu, 22 eta 10 izan dela, 45 minutu eta segundo batean gertatu da. Hau guztia eta elkarrizketetara joan aurretik. Azkar, 4 pilotariek utzi dizkiguten zenbakiak errepasatuko ditugu. Andre Aldaregiak 4 tanto bukatu ditu, bien tartera irekita atzera eta luze jota bana, eta 3 pilota galdu ditu. Atzean 4 tanto amaitzea lortu du Olatz Ruiz de Larramendik eta galdutako pilota bat izan du, Jerak egin du. Gehien, sakez 4 irekita dejadaz, kantxaren erdira indarrean jota, Biparetaz eta bien tartera bana, eta galdutako bakarra izan du. Eta hoian ari dagokionean berriz, galdutako hori geztu izan, berak egindakoak, 3 izan dira, zabalera irekita bat, moztuta bat, eta baita atzera jotako beste pilota bat ere. Partida honekin esan dizuegun moduan, txapelketan 4. puntua lortu dute jokatu dituzten 5 partidetatik. Iturriagak eta Orbegozok, eta jokoan jarraitzea dagokie gaurkoa irabazterik. Ez baitute izan, garaipenean pentsatzen eta datorren astean izango duten neurketari begira
Jarriko zaizki orain seguruenik, Andre Aldaregia eta Olatz Ruiz Larramendi, atxeden eta pixka bat baztertu dute ados pilotaren ordezkariek, elgarrizketa eta atondu eta prestira dagoeneko, Gera Iturriaga eta Oiana Orbegozo geure galderei erantzuteko, beraz, haiengan hurbilduko naiz eta une batetik bestera emango diegu hasiera elkarrizketei eta ondoren emanaldiaren amaierari ere bai. Hementxe ditugu bi garaileak, Gera Iturriaga eta Oiana Orbegozo, 22-10 partidan garaipena lortu duzue, ez da garbia izan ere lan asko eginarazi dizuetelako aurkariek. Bai, nik uste baietz ez, azkenen, igual markagaiun alde geixokin joan gata horrek lasaitasun bat eman indiu, baina nik uste tanto askotan beraik nagusitzen ziela, bat ez Olatzek asko mandiolako pilotai, zorionez gaur Oianako songi erantzuten zion, eta gero nik horra hurren aukera neunen saiatu naiz pixkoa moitzen, baina zai ez egonez, lurren asko irristatzen zen, eta hankak ezin jarri zibiliga. Sakeari etekin atera diozu, sakez lau tanto bukatu dituzu eta bestelako jokamoldeetan ere, bestelako moduetan ere tanto batzuk bukatuta joango zara etxera. Bai, igual geixo nahi, baina egia pelota asko kendu ditela Olatzek ez. Beti lau kuadro atzetik jotzen zuen, launtzeatea behar nunen, lauter diratea behar nun, orduan aukera garbik ez neuken bukatzeko, eta nik uste, partidukin orokorren pozik. Eta 15 zenbaitetan alaber, aurrelariak ikusle soil izan zarete, jokoaren karga eta tantoaren erantzukizuna atzelariengan egon delako. Bai, azkenen aurren eroso ibiliga Andrea eta Bik, hankak ezin jarriz, ordu, atzelarik nik uste eroso ibili dela, nor baino noi ibili diela, eta guk, aurren ginunen saiatu ga, baino gaur gehiago atzelarik osatu duela, ez? Oiana, Olatz Ruiz Larramendiren aurkako buruz-buruko horretan jo eta jo ibili izarete biak, eta une askotan eustea baino ez zaizu tokatu, eta erasora pasatzerik izan ez duzuenean ere, beste bat gehiago joaraztera behar dituzu aurkariak. Bai, izan gaur oinauken burun ez, banekin asko joko ziola Olatzek eta behintzat eutxi partidui eta gero, altzanen aukera eta honek aprobetsatzea pelotazo on bat jokatzeko, aukera guk iziteko ez, eta hortan saiatu nez. Eta merituzkoa izan da, atzean tanto bat sartzea, Olatzi, hain defentsa sendoa eta zurruna erakusten duen pilotari bat atzean tanto bat sartzeak ere badu meritua, zurri aldetik. Bai, askotan saiatzea ez, azkenen, eta gaur dependitzea askotan togo zaio, eta alde honen aukera eduki duen, bukatzea. Eta horrez gain, moztuta eta zabalera indarrean jota beste bitanto ere utzi dituzu gaurko partidan. Zabalera eta moztuta ere utzi dituzula beste bitanto gaurko partida honetan hemen Leitzan. Bai, aukera etenen, saiatzen ez batzutan, kale bat ez da inditu, baina, orokorrian guztua, behintzat, eutxita. 5 partida jokatu dituzuen eskak eta 4 puntu dituzue jada, sailkapenaren goialdean izango zarete, lehen postu horretatik ez zaituztete mugituko orain arte behintzat, baina hemendik aurrera, datorren astean, Tolosan, okerrezpan hau izango duzuen, partida hartara begira jarri beharko duzue, Tolosan larun bat eguerdian, karnabaletako larun batean partida izango duzuelako eta horrek ere gogorraren traza hartu behar duelako. Bai, hastien partido horrekin burun deula egongo gea, nola partido hortan aurre eta, saioko gea, barne aurre egiten da irabazten. Edarki gozatu gaurko garaipenaz eta datorren astean ikusiko dugu berriz ere elkar. Hau esek beraz, Gera Iturriagaren eta Oiana Orbegozoren hitzak eta badatoz. Oiana Olatz Ruiz Larramendiri mikrofono alagata. Bi galtzaileak, 22-10 neskak, atzean Olatz zeu ikusi zaitugu behin eta berriz. Zeu ikusi zaitugu behin eta berriz beste bat joaraztera aurkariak behartzen, atzean palanka sendoa duzula nabarmen geratu da gaurkoan hemen Leitzan, baina beste bat joaraztera aurkariak eramanagatik ere, garaipenik lortu gabe joango zarete etxera. Bai, horratzen sendo ibili naiz, asko jotzen atzera, gustora ibili naiz, baina, azkenean bat tantoa beraien aldea joaten zen, baina, ni gustora jokatu. Atzean 4 tanto bukatu dituzu, zure sendotasun hori nabarmenduz eta erakutsiz.
Bai, ikusi dugu aurrean ezin genuela tantorik egin, eta atzean gero gagula partidua, beraz, atzera ematen saiatu naiz, eta tanto batzuk egin ditut hor. Eta neurketaren une askotan gainera, zuengan atzelariengan izan da. Karga eta jokoaren erantzukizuna. Hori da, bai. Andrea, zuri dagokizunagatik, aurrean ahal izan duzunean tantoak bukatzen saiatu zara, lau utzi dituzu, baina gaurkoan protagonismorik handiena atzelariek izan dute. Sí, hoy ha sido más partido atrás. Adelante, la verdad que yo estaba muy incómoda. No fallaba mucho, no me tenía bien con los pies. No sé si hoy estaba con más resbalosa que otros días y como no me sostenía, pues hemos intentado tirar para atrás porque adelante no podíamos. Une batzuetan irriste egiten ikusi zaitugu, alere ez da lehen partidan beste nabarmendu eztetasuna edo labainkortasuna. Sí, hoy estaba, no sé, más resbaloso. Yo la que más me estaba resbalando, no me sostenía con los pies y bueno, he intentado lo que he podido. Eta garaipenik lortu gabe, mendik aurrera jada, laster hurrengo partidan betxatzera, ezta? Sí, todavía tenemos campeonato por delante, nos quedan todavía 8 partidos por jugar, así que todavía no está nada por perdido y nada, por el siguiente a ver si ganamos. Edarki baneskak, eskerrik asko gure galderei erantzutearren eta hurrengo partidan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Hau esek beraz, galtzaile suertatu diren bien hitzak, Andrearen eta Olatzen hitzak alegia, eta pilotalekuaren punta batetik, set batetik bestera, joango gara gaurko emanaldiari bukaera emateko, 22:05 bukatu da lehendabiziko partida. Zabaletak eta Zabalak garaipena lortu dutena, eta bigarren honetan joko alaiagoa, eta markagailu estuxeagoa ikusi dugu, honetan garaipena, Jera Iturriagak eta Oian Orbegozok lortu dute, 22:10, Andre Aldaregiaren eta Olatz Ruiz de Larramendiren aurka. Eta hemendik aurrera egitarauak zer dakarkigun ere gogorarazi behar ditugu gaurtu aurretik, datorren astean 3 jardunaldi izango ditugu. 3 pilotalekutan, larun batean 2 eta beste bat igandean hain zuzen ere. Larun bat eguerdian Tolosako Beozibar pilotalekuan izango gara eta bertan Aldaregiak eta Ruiz de Larramendi jokatuko dute. Etxekolonean eta Mendibururen aurka eta baita ostean Iturriagak eta Orbegozok Zabaletaren eta Zabalaren kontra ere. Larun bat arratsaldean bertan Tolosatik Lizarrarako bidaia egingo dugu eta bertan Seiretatik aurrera promozio baiakos 5. jardunaldiko partida jokatuko dute Nagore Galeanok eta Alejandra Perezek Natale Aranbururen eta Amaia Arrastiaren aurka eta ostean Maia Nagustiko 14. jardunaldiko partidan Ainhoa Ruiz de Infante eta Leire Galeano ariko dira Eneri Zarrietaren eta Maite Mujikaren aurka eta bukatzeko igande eguerdian 11:00 aurrera Bergarako udal pilotalekuan ariko dira lehen mailan Ruiz de Infante eta Leire Galeano Etxekolonearen eta Mendibururen aurka batetik eta Arrieta eta Mujika Barrokalen eta Agirreren aurka bestetik. Besterik ez gaurkoz beraz, Leitzako Amazabal pilotalekutik, plazer baduzue, larun bat eguerdian izango dugu Tolosako Inauterizatik berriz, elkarren berri. Eskerrik asko pilotazaleok eta plazer baduzue, zabatur arte, izan ongi, eguerdion, Leitzatik.